Askoa Etxebarrieta, La Pulga, dantzari gasteiztarra. Txikitatik izan du dantza alboan, lau urterekin Gasteizko Sofia Abaitu Akademian baleteko eskolekin hasi zenetik. Bost urte zituela, Jesus Guridi Musika Eskolako lehen dantza klasikoko ikasleetako bat izan zen, bertatik ateratako lehen belaunaldiko kide izanik. Horrez gain, eskola honetan bertan solfeo eta biolin ikasketak egin zituen eta baita perkusiokoak ere. Hala ere, urte batzuetan dantza alde batera utzi eta ondoren berriz ere hurbildu zen dantzaren mundura. Horrela, Gasteizen hasitako dantza ikasketak Bilbo eta Madrilen egindakoekin borobildu zituen, Solange Lefort eta Victor Ullate eskoletan urrenez urren. Askoak flamenkoa Gasteizen ezagutu bazuen ere, Granada izan zen mundu honetan barneratu zuena. Argi ikusi baitzuen flamenkoa bizitzeko Andaluzian egon behar zuela. Dantza honek dituen sentimendu, indar eta espresio gaitasunak erakarri eta bertan murgildu zen buru belarri. Han sentitu ondoren, Sevilla eta Granadatik ibili zen 8 urtetan zehar flamenkoaren munduan barneratzen. Dantza irakasle, Isabel Bayon, La Farruka, Farrukito edota Juana Amaia izan zituelarik. Arrezkero, barnean daukan bere duendea bilatzen eta ikertzen aritu da. Dantza disziplina honek baimentzen dion indar eta sentimendu guztia erakutsiz. Lan ezberdinak sortu ditu eta horrez gain klaseak ere ematen aritzen da. 2008 urtean bere flamenko kuadroa sortu zuen, La Pulga eta Konpainia, eta ordutik ikuskizun ezberdinak sortu ditu. Hauetako batean, txalaparta izan zuen bidaikide, hain zuzen ere berriketan lanean. 2018an Fuego lana sortu zuen Gasteizko musika bandarekin batera, eta urte berean Voces al Viento lana, ondarrean egindako animazioarekin nahasten dena. Eta azken aldian, 2019 urtean sortutako Gorria ikuskizunarekin biran dabil. Bertan, Miren Amuriza bertsolariarekin batera egitasmo intimista sortu du, bi kulturen sentimenduetan sakontzen duena. Bi disziplina ezberdin, bertso eta dantza, bi emakumeren ahots eta gorputza, artea eta bizitza bi disziplina artistiko ezberdinetatik ikusten dutenak. Gaurkoan hemen dugu gurekin flamenkoaren indar gorria gurekin partekatzeko. Ongi etorri bigarren kafeko kafe utxera, Askoa Etxebarrieta, La Pulga. Kaixo. Kaixo. Arratsaldeon eta ongi etorri. Kaixo. Arratsaldeon. Ikusten nauzue ondo, entzuten nauzue ondo. Zoragarri. Vale, ba ondo ordua. Askoa, lehen galdera egingo dizugu, horrela, zuzen zuzenean, bigarren kafeko kafe utxa tarte honetan, arte eszenikoen protagonista gurera ekartzen ditugun honetan, lehen galdera, kafea gustoko duzuen ala ez, holako sinplea da. Ba ni bai, eta goizetan gehiago. Kafe, kafe zaleen garaipena bigarren denboraldi honetan, bai, eh? Bai, nik uste dut. Zalantzarik gabe, bai, posten gaitu. Bueno, bai. Bueno, eta esan behar dizuet, que asko gustatu zait, aukeratu duzuen musika. Antonio, bueno, da, ni ezagutzen diot pizka bat, eta da kriston musikaria, kriston pertsona. Kriston tipo, eta, bai. Bueno, kriston kraka. Ba, bai, eta jarraitzen dugu, aura, eta egia esan, Kaparros bajistarekin egin zuen proiektua, hauek elkar ezagutu zuten Donostian, musikenen. Lehen aipatu dugu Uriol Flores, nik Uriol Floresen bitarte ezagutunen Antonio Lizana, belaunaldi berdinekoak izan ziren musikenen, eta dagoeneko bazuen, ez, saxoarekin jasa ikasi bai, baina flamenkoarekiko, flamenkoaren ganako joera ura, eta egia esan, ikaragarrizko arrakasta eta gauza edarrak ari da egiten. Eta, bueno, posten gara, kantuarekin asmatu badugu, haizu, ez da gutxita. Bai, ba, asko gainera. Gainera gu gaude berriketanen bigarren kreazioa sortzen, orain, estrenatuko dugu 2021 ekainean, eta Antonio da produktor musikala. Guau! Wow. Eskizunaren, bai. Ba, hau ez zegoen preste. Ez, ze ona. Bai. Aizu askoa ikusten dugu, gorriz jantzita zoazela. Gorria ikuskizunarekin zabiltzate alde batetik bestera hemen agendan behin baino gehiagotan aipatu zaituztegu. Kontaiguzu pixkat, nola sortu zen bertsoa, flamenkoa, miren zu, ahotsa, gorputza, lan honen inguruan?
Bueno, ba, gorria sortu zen batez ere Mirenek idatzi zidalako, eta naizu, ba, zerbait flamenkorekin naizuela egin, eta naizuela egin zerbait nirekin, eta bueno, eta niri horrelako proposamenak egiten dizkidatenean, ba, ni normalki del tirón, esaten dut baietz, ze asko ikasten dut proiektu hauekin, asko ikasten dut beste pertsonetaz, eta bueno, ni del tirón esan nion baietz. Gu ez ginen ezagutzen horrela pertsonalki, baina bueno, orduan hasi ginen pizkal lanean, bueno, lankukoek ere ematen dute beka bat urtero, eta orduan aurkeztu genuen dosierra, eta sortea auki genuen, eta eman ziguten beka. Orduan ja hasi ginen ba, kreazioa egiten, eta ba, denbora asko elkar, improvisatzen asko, gero ere ni gauzak asko, bueno, miren da flamenko sale pizka bat, ez? Ni bertso sale ere naiz pizka bat, baina claro, gero mundu hoietan sartzen zarenean pilo bat, no? Ikasten dituzu gauzak. Orduan adibidez, ni Mireni ba irakatsi nizkion gauzak, Miren niri irakatsi zizkidan gauzak, eta bueno, hor egon ginen kreazioa egiten, baina adibidez konturatu ginen, badena kreazioa egiterakoan, ba, konturatu ginen gauza asko, flamenkoa eta bertsolaritza ere gauza asko dituela aman komunean. Azkenean dira kultura popularrak, herrikoak direnak, eta nik uste dut mundu guztian, baina azken mundu guztian, azkenean kulturien artean daude gauzak aman komunak guk imaginatzen ez ditugunak. Baina azkenean historian zehar kultur guztiak nahaztu dira. Orduan gauzak hoe geratzen dira. Kultura ezberdinez ari zara, zu dantza klasikoan hasi zinen, uste du dantza garaikidea ere probatu zenuela, baina agian etzintuela inbeste erakarri, zer da flamenkotik erakarri zintuena? Bueno, ba, flamenkotik gehien erakarri zidana hasieran, izan zen erritmoa, oinen jokuak, erritmoarekin, perkusioa, no? Gero ari ere erakarri zidan asko, ba, oso apasionatua dela, oso salvajea, batzutan, no? Orduan hori erakarri zidan pilo bat. Bai. Nik egia esan beti onartzen dut hori, neri iruditzen zaidala flamenkoak daukan indar eta pasioa esan duzuna izugarriak direla. Niri zugarri gustatzen zait ikusteko. Dantzatunik adibidez ez dakit dantzatzen, baina saiatzen naizen horretan ere, ez? Jos, indar hori eta ze zoragarria iruditzen zait, bai? Bai, bai, niri batez ere hasieran hori erakarri zidan pilo bat. Bai. Bai. Begira, ba uste dut, badaukagula galderatxo bat zuretzat. Bai. Ez dakit prest daukagun dagoeneko. Eta hemendik ere zeo zer galdetuko dizu, orduan, begira, joan den astean izan genuen beste gonbidatu bat, gainera ezagutzen duzu, Olatze de Andres. Ah, bai. Eta berak zuretzat galderatxo bat utzi du. Eta urrengo asterako, zuri eskatuko dizugu noski askoa, beste bat urrengo gonbidatuaren zatu. Hainik ez dakigun orden, baina eskatuko dizu oianak orain, entzun Olatze de Andresen galdera. Kaixo askoa, ezagutu zintudanean oain dela bi urte, gelditasuna ikertzen zuen pieza bat zeunden lantzen. Bai. Eta oso interesgarria iruditu zitzaidan. Hain dinamikoa den dantza mota batean, gelditasunari edo pausari buruz buruketak egitea. Mugimenduan, denboraren tratamendua oso esentziala delako. Horregatik, urrengoa galdetu nahi nizuke. Ze ezaugarri berezi esango zenuke daukala flamenkoak denboraren erabileran? Ba, hortxe bota dizu. Jo, ba, ez dakit ondo zer erantzun. ez dakit ondo zer erantzun. Ezke denboraren era... Ezke ez dakit ondo ulertzen dudan galdera. Olatze komentatu zigun aurrekoan bere urrengo ikuskizuna denboraren inguruan ikerketa batean oinarrituko zala, eta nik uste dut ere hortik datorrela agian, ez? Denboraren erabileran flamenkoak ze ezaugarri izan ditzakeen.
Agian. Baina denboraren erabileran, zer ezker dut ulertzen. Hain da zabala galdera, ze esaterako niri buruatzen zait, flamenkoaren musikan badago denboraren ikuspegitik oso konpasaren erabilera ezberdina. Zazpia, mairua, baina uste dut berak askoz espazio zabalagoan galdetzen duela. Ez dakit, denbora... kontzeptu filosofiko ez dela nik uste planteatu duela, baina esate baterako askoa musikaren ikuspegitik karratutasun edo zurruntasun hori ez dago hain markatuta, ez? Eta bazabiltzate hor beste kompas eta beste neurri batzutan dantzan, ez? Bale, a ber. Uste dut orain olatu dudala gehiago. Bale, baitu, adibidez flamenko barruan ritmoa da oso garrantzitsua. Osea, adibidez, flamenkoa dantzatzen erritmotik kanpoz. Basaude da gertatu... Dakizuken gozariko kerrena. Hori da. Osea, irte de kompas, es lo peor que te puede pasar. Gero, nun ikusiko dugu elkar, ez da? Joaten bazara kompasetik, gero haber non topatzen duzun elkar berriro, ez da? Hori da... noa esaten da, fallo txarrena edo egin dezakezuna. Osea, hobeto da adibidez, estenatokian, jaustea, kompas. kompasetik kanpoan egotea baino. Eta gero hori dantzan barruan. Adibidez, ja, bakarrik abeslaria eta gitarra dagoenean, pizkat ezberdina da, no? Bueno, azkenean ere dantzatzen zaudenean, musikari guztiak zure atzean daude edo jarraitzen dizute zuri, no? Baina hori, ritmo kanpoz egotea da txarrena. Eta gero adibidez ere, ez dakit, ba, flamenkoan adibidez, daude momentu, osea, abiadura batzutan igotzen da pilo bat, eta gero berriro jausten da dena, eta berriro da, doa oso lasai, no? Osea, ere... nada, esaten da, bueno, esas kontradi... Osea, que hai mucha... Que hai mu, bai, kontrasan asko gara daudela, bai. Bai, ez que nire euskera batzutan da pizkat kilekolo. Ez. Zaiatuko nahi saldu da nobeto egiten. Baina batzutan geratzen nahi pizkat blokeauta hor, adietzen baina, bueno, eta ez dakiz zer gehiago esan denborari buru. Gero hori ere denbora, ba hori gero ere egon zaitezke geldi, eta baina naiz eta geldirik egon gauza asko gertatzen dira. Hori adibidez da, pieza, olatz esaten duen pieza horretan landu genuena. Ba nola naiz eta zu geldirik egon, nola energia jarraitzen direla transmititzen. Eta naiz eta geldirik egon, energia sortzen da, dago hor, transmititzen da, bueno, eta ez dakit, eta zer gehiago esan dezaket denboraz. Ba, bueno, adibidez, flamenkoan adibidez, bueno, flamenkoa urte gutxitan asko evoluzionatu du. Osea, adibidez, orain dela 20 urte egiten zen dantza eta gaur egun egiten dena, askoz ezberdinagoa da. Asko evoluzionatu du dantza, gitarra eta dena. Zertan abaritzen duzu evoluzio hori edo nola antzeman dezakegu kanpotik guk besteok? Ba, bueno, behitu, ez dakite, orain dela 20, 30, 40 urte, ba, adibidez, zeuden dantzariak, ba, adibidez batek igual, zeukan kriston oinak. Orduan, bere fuertea edo ez dakit nola esan, ziren oinak, no? Gero igual beste bat zegoen, oso ondo erabiltzen zuena mantoia. Orduan bere indargunea edo, bai, mantoia zen. Hori, ez? Osea, horrelako ezberdintasuna zegoen. Gaur egun adibidez, ba, kontrolatu behar duzu dena pilo bat. Osea, eukibe, adibidez, konpainian batetan sartzeko, no? Gaur egun, jende gaztea konpainian batetan sartzeko, euki behar ditu kriston oinak. Euki behar ditu, osea, kriston besoak. Osea, egin behar du denetarik, mantoia, osea, teknikoki asko evoluzionatu du. Osoagoak zarete.
Nola? Osoagoak edo kompletoagoak izan behar dute gaur egun dantzariek beraz. Disziplina guztiak bai. Askoz menperatuago izan. Hori da, hori da. Eta lehen adibidez hori esen horrela, no? Bakoitza tenia como su fuerte, eta hori aldatu da, pillo bat, gaur egun. Mm-hmm. Eta adibidez ere lehen oso gutxi fusionatzen zen dantza garaikidearekin, mm-hmm. gaur egun askoz gehiago egiten fusionatzen da dantza garaikidearekin, orduan ere horretan formazioa auki behar duzu, bueno, que aldatu da pillo, urte gutxitan aldatu da pillo bat. Baina pillo bat. Mm-hmm. Flamenkoan evoluzioak aipatu dituzu, eta nola ikusten duzu flamenkoaren egoera Euskal Herrian? Horrek ere garapen bat izan du, badaude ikuskizunak, badago aukera ikusteko, ikasteko, nola dago egoera hemen? Bueno, ba, nik uste dut gero eta gehiago programatzen dela flamenkoa, gero eta gehiago ikusten da, jendea gero eta gehiago interesatzen da, klaseak beti izan ditut ikasleak eta jendeari asko gustatzen zaio. Gero ere adibidez flamenkoa ez duena inoiz ikusi eta ikusterakoan igual aurreratzen da ikustera eta jendeari gustatzen zaio. Osea, niri jendea igual esaten dit, jo, eske ni ez dut inoiz flamenkoa ikusi, baina jo, oso polita eta da... ohitutak ez gaudelako. Normala da, ere, eukidugun situazioarekin, ta dena, ta bueno, adibidez niretzako Franco, no? Hartu zuen flamenkoa horrela, krak, los toros eta horrela, eta saldu zuen produktu espainola bezala, no? Eta orduan, niretzako hori kalte handia egin dio flamenkoari. Hori askotan, bai? Euskal Herrian eta beste leku batzutan, ze azkenean Euskal Herrian asko erlazionatu da espainol kulturarekin, eta bueno, ni daukat beste iritsi bat, niretzako da artea. Gehiago andaluziarra, eta... Baina hori entzunda nuen nik ere analisi hori ez, oso Espainiar estatuaren jazarpenarekin edo zapalguntzarekin lotu dela, hain zuzen ere hori, ba, nodoaren garaitan eta frankismoaren garaian, bai flamenkoa eta bai kopla bera ere, eta kopla bezlariak ere, etengabe jartzen zirelako, eta hori pixkatez, inposizio horren horrekin lotu izan delako, eta orain, askotan aipatzen dugun hitza, dekonstrukzio kultura hori badator, flamenkoa kultura da, flamenkoa kultura ederra da, eta euskaldunok maite dugu, baina egia da hor badagoela oraindik motxila eta zama hori, eta bueno, joango gara uxatzen eta gozatu behar den bezela, ze badago gozatzeko. Apuntatuko gara ikastaro batera? Ui, ni zuzenean joango nintzateke. Askoa badaukazu baten ingurun? Claro, orain. Gorriarekin esaten duzue. Bueno, lehenengo ikastaro gorria ere apuntatuko dugu, baina ikastaro bat. Bai, barkatu. Bueno, ba beitu egon naiz Tolosan, orain dela gutxi. Oi. Berdintasunekoak antolatutako ikastaro bat eta egon naiz Tolosan, bai hilabete bat ikastaro bat egiten, bueno, joaten nintzen ostegunetan, eta, ba, bueno, 8 orduko ikastaroa izan da, baina egin dut aurten, eta egin nuen aurreko urtean. Baina egiten duzun aurreko urtean, eta apuntatzen gara. Bai. Nola dagoen, Tolosako berdintasun saia, eh? Duela gutxi estrenatu dute sorginak ikuskizun, sorginak esposizio erakusketa zoragarri hori, azken hilabetean asko izan damen flamenko erakusten, bueno, ba, dendenataz ezkera enteratzen, batzutan garaiz bestetan berandu xamar, baina urrengorako tentu zibiliko gara. Ala ere hemen estudian lanak pilatzen ari zaizkigu. Tangoa ikastea, flamenkoa ikastea. Bueno, baina ba. Ikasteak politia da. Bai. Gu edo zertako. Ba, ikastea da bizitzaren gauza politenetarikoak. Bai, zalantzari gabe. Hemen gaude horretarako. Neira. Bizitzan gaude horretarako, ikasteko. Batez ere. Ba, guk egun ere ikasten dugu asko saio hau egiten, eta saio ontako protagonistak entzuten, egia esan, ikaragarri ikasten dugu. Aizu askoa, zure ez izena nondi datorren kontatu baldi guztu. La pulga, arkakusioa,
mugikortasuneti dator, mugitzeti dator, edo bestela, edo zirikatzaia zarelako eta hor badago aipatu bezuan esaera bat horren inguruan. Bueno, ba, ez, batez ere ez izena dator, txikia naizelako, del, estua, no? Eta oso nerviosa naizelako. Orduan hori jarri zidan lagun bat orain dela pillo denbora, eta bueno, lagun hau, ba, bueno, ja ez dago gurekin, eta bueno, bere omenez batez ere, kriston laguna zelako, ba, esan nuen, bueno, ba, noizbait, dantzatzen lortzen, osea, dantzatzen hasten banaiz eta guzti hori, ba, hau izango da nere ez izena eta batez ere horregatik. Mira, zeomenaldi polilla. Ba, bai, kristo, pertsona. Aipatu duzu 2021 batean estrenatuko duzuela ekainean berriketan, baina aurretik egin zen utela ikuskizun hau. Ze ezberdintasun izango ditu berri honek aurrekoarekin alderatuta? Ba, bueno, bueno, ezberdintasunak da ikuskizun berria dela. Baina gu nahi genuena mantendu zen berriketanen esentzia. Gu gure lehenengo kreazioarekin uste dugu lortu genuela gure soinua egitea. Ze ez dakit ikusi duzuen berriketan zuzenean edo ez, baina ez dauka zer ikusiri flamenko tradizionala ikuskizun batekin, eta ez dauka zer ikusiri ere euskal kulturaren ikuskizun batekin. Orduan, gu pentsatu genuen, lortu genuela gure esentzia eukitzea, eta gu nahi genuena zen beste ikuskizun berria osoa egitea, baina esentzia gure esentziarekin, gure esentzia mantentzea. Eta orduan hor gaude saiatzen, eta adibidez, ba, bueno, ikuskizun kreazio honetan laguntza bat jaso dugu, orduan bueno, egongo dira argiak, adibidez, bestean ez genuen eukan argien diseinua, orain egongo dira argien diseinua, egongo dira ere proiektzioak, egongo dira ere Miren Amurizaren letrak, osea, letrak izango dira originalak ikuskizunaren txat, ba, bueno, gauza batzuk aldatu dira, esan dezakegu, ba, nola, ba, hori, nola laguntza bat jaso dugu, eta hori, ba, bueno, pizkat, saiatu gara pizkat profesionaltasun gehiago emateari, ze lehenengo kreazioa, ba, bueno, ez genuen inungo laguntza, dena egin genuen guk, eta bueno, orduan adibidez, ba, batzutan jendearekin kontatzeko, eta ezin baduzu ordaindu jendea, eta horrela, ba, ezin duzu beraiekin kontatu, no? Baina, gu saiatu gara pizka profesionaltasun gehiago ematen ikuskizunari, ere daukagu, ere egongo da Antonio Lizana produktor musikala bezala, ere egongo da Leonor Leal, kriston, flamenkoko kriston dantzaria, ere laguntzen koreografiaekin, eta orduan, ba, profesionaltasun pizka gehiago, saiatu gara pizka profesionaltasun pizka gehiago ematen, baina gu nahi duguna da berriketanen esentzia hor egotea. Osea, jarraitzea eta... Eta noiz ikusi ahal izango dugu, noiz dago aurre ikusita, estreinaldi hori, data? Ba, hori estrenatu behar dugu Gasteizen 2021 ekainan. Ekainan. Urte betetzea pari edarra izan. Ordurako espero dugu Gasteizera joateko aukera izango dugu. Izango dugula. Espero dugu baietz, no? Ja daude bakunak eta hori ja. Ateratzen, que hai un... Daude ordenak ean hor gateratzen duen lehenago. Bai, ez da. Bueno, eta aipatu dugu gorriarekin zabiltzatela, asteburu honetan ere arituko zaretela, eta lehen aipatu duzuzuk ez, badagoela jende asko esaten duena, jo, nik ez dut inoiz ikusi flamenkoa zuzenean, baina ze polita den, nola animatu norbait zuen ikuskizuna ikustera joan dadin? Ba, bueno, nola animatu, ba, ikuskizuna oso interesgarria da.
adibidez gu ere saiatu gara guna genuen ere Mirenetan hijo, ez dakit oso ondo ikusten hau zuen, segero targi gutxiago dago, baina bueno. Lasai, entzuten zaitu gondo. Bale, venga. Bale, osea, gu nahi genuena ere ikuskizun honen bidezen ere gauzak esatea, no? Eta gaur egun gertatzen diren gauzen aurrean gu ditugun emozioak eta sentipenak eta horrela ikuskizun horren bitartez ere transmititzea, no? Orduan, bueno, letrak dira oso potenteak, ze gauza askotaz hitz egiten dute, eta dira oso potenteak, Mirenek idatzi ditu guztiak, eta gero, bueno, dantza dago, Miren ahotsa da superpolita, dago indarra, dago suabitatea, ez dakit nola esan hori euskeraz. Zeuntasuna. Goixotasuna. Goixotasuna. Hori da. Gozotasuna, dago gozotasuna, dago indarra, dago kriston nahasketa bat, eta batez ere hori, ke ikuskizun esaten duena, eta dena oso, bueno, ni zer esango dizut, baina niri iruditzen zait oso interesgarria. Ze hainbat gaiaz berdina ukitzen ditugu, eta emakumea, violentzia, errefuxatuak, beltza, zuria izatea, bueno, baina bai, ni animatzen diot jendeari ze oso interesgarria, eta da oso gauza ezberdina momentuz, no? Bai. Ni egia esan konbentzitu nauzu eta askotan hemen aipatzen ditugu horrelako gaiak, ez? Kulturak balio duela horrelako gaien inguruan hausnarketa sortzeko, jendea ere anima dadia holakoak ikusi eta gero ba pentsatzera eta holako gaiak tratatu egin behar dira eta nik nahiko nuke uste dut esan dugu asteburu honetan kuartan gonduzuela. Ezta? Bai, baina hori atzeratu eginda. Ai, begira. Papo. Eta sopelakoa larumatekoa, ostiralekoa barkatu. Hori bertan... Sopelakoa egingo dugu, bai. Egingo duzue, bueno. Bihar zazpiretan, baina kuartangokoa atzeratu da, ze kuartango, eskeni bizitzen naiz kuartango. Ah, begira. Ah, bida. Bai. Etxean, orduan. Eta orduan, dira, baiara bat da, bai. Baina dira herri oso txikiak, eta orduan dauden neugurriekin taurrela, Claro. Pentsatu dute hobeto dela pizkat atzeratzea, eta horrela igual etorri daiteke jende gehiago, eta hausak oiek. Bueno, horrela ibiltzen gara ikuskizunekin azken aldian. Bai. Atzeratu, berriro jarri, berriro. Bai, hau da normalitatea. Bai. Agian horrela gu ere, etorkizunan hurbil gaitezke kuartan gora. Hoi da. Zer berez ezingo genuke orain, ez da? Hori da. Orain txe ezingo genuke ez. Bueno. Orain... Guk beti... Txarrenari honena ateratzen. Bai, beharko, ez da. Askoa ikusi alizateko itxaso aldara jo beharra dago, sopelara. Eta itxaso aldetik sortutako duño hauekin ere agurtuko dugu. Viento de la mar. Txambaoko marirekin abesten du Antonio Lizana. Datorren urteko ekainan estrenatuko duten, La Pulga Flamenkoren proiektu berri horren, koizle musikalaren abestia horrekin. Akaso agurtuko dugu, edo azken galderat egiteko aukera badaukagu, Nahi duzu bezala. Agurtuko dugu, ba! Asko Etxebarri, eta ba, mila esker, denbora zer den galdetu dizulen Olatze Andresek, eta denbora badakizu zer den, gurekin komunikatzen hasi eta dagoen argitik orain dagoen iluntasunera gertatzen dena. Eta denbora, ekainera bitart itxero marko duguna ikuskizun berri hori ikusteko, baino sopelara hurbiltzea duenak, badaki ba, itzordu ederra duela, datorren ostiralean, bihar alegia, gorria ikuskizunarekin. Agurtuko dugu ba, Askoa Etxebarrietan mila esker, eta esker plazer bat, laizter arte. Mila esker zue, ikutaz, gogoratzea gatik. Eta zango dizue, beste gauzatxo bat horrela oso askar. Bai. Ba, behituk, urrengo astean egongo gara dibidez, abenduak iruan gaude Astigarragan, abenduak lauan gaude Basaurin, gero ere... 17, 18, 19 orain ez dut agenda hemen, baina ere egongo gara Busturian, Irunen, eta bueno, eta ere oso askar, que beitu nago ere eskelen geratu naiz gogoekin. Nago ikerketa bat egiten, flamenkoaren origen, nola esaten da? Jatorria. Jatorria. Jatorriari buruz,
Eta adibidez, niri kontatu didatena, beti, ba hori, jitoak zeto zela indiatik, ta horrela, mm-hmm. no? Baina inoiz, ez didate itsegin kultura afrikarraren influentzia, osea, influentziataz, mm-hmm. ez? Hai. Eta kultura afrikarra dauka ijitoen kultura bezain influentzia oso garrantzitsua da ere. Mm-hmm. Baina adibidez, niri ikastolan eta ez inun, esan didate adibidez, Espainia kriston kristo esklabista herrialde zela, mm-hmm. hori ez digute inoiz esan, mm-hmm. ez digute inoiz irakatsi hori, mm-hmm. eta orduan zer gertatzen da, ba hori Espainia esklabista zela, eta amasei garren mendean, amasazpian, emezortzian, ba, Andaluziako euneko amar edo amabosta populazioa beltza zan. Aha. Eta kriston influentzia eukidu hori flamenkoaren barruan. Hori adibidez ere, frankismoan ta horrela, ez zuten kontatu. Estalizen, beti okultatu dute, oza, beti saiatu dira ez esaten. Estalzen. Ta bueno, que nahi nuen hori esan, ze ezke ni flipatzen ari naiz. eta bueno. Da, bakarri puntualizazio bat. Eta hori, eta que mil esker gutaz gogoratzeagati, niretzako kriston plazerra izan da, benetan. Guretzat ere bai. Askoa, ekainera bidean ikuskizun berri hori aurkeztera, etorri barko duzu Tolosara gurera, eta Ola. Aipatu barko diguzu flamenkoaren inguruko ikerketa horren inguruan, beste hainbat gauza, ze ziurre gauza aski interesgarriak ere, topatuko ditugula eta hainbat mito ba, desegiteko eta ba, beste puntu batera eramateko aukerari izango dugula. Bai, super interesgarria, benetan. Mila esker, izan ondo. Agur. Zuei, agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.